Kaixo, gaur ikasbide ikastolan gaude. Eta jantokiko erreportai bat aurkeztuko dizuegu. Nola antolatzen dira gure jantokian? Eta nondik datoz gure janaria? Ikus dezagun. Nola antolatzen zarete hainbat ikaslei janari emateko? Beno, monitore bakoitza badauka bere kurtsoa antolatuta, eta badaki ikasleak etortzean, zein kurtsoarekin egon behar den, eta era horretan nahiko erraza da. Positiren egiten duzu hemen? Zer? Positiren egiten duzu hemen? Bai, nahiko girona dago monitoren artean, eta ni gutxienez oso gustora dago hemen. Kesak dituzue janariengatik? Adibidez ni batzuetan etortzen naizenean jantokira esaten dut, gaur arraina, edo ez dakit, gaur edilista, baina bueno, ni berdin zain. Da batez ere zuek zelako jarrea daukazuen dagoen janariarekin. Zuek janaria jaten duzu? Zer janari jaten dudan? Zuek jaten duzuen janari berdina, bai. Eta janaria zure ustez? Nik ez dakit, baina zuek daukazuen horri horretan janaria agertzen dena, daukazuen menua, hor agertzen da janaria dokan kaloriak, eta nik uste dut nahiko osasungarria dela. Jantokiko janaria jaten duzu? Bai, egunero jaten dut. Eta gustoko duzu? Bai, orokorrean bai. Zuretzat menu aldatu behar da? A ber, normalean gustatzen zaizkit janari guztiak, baina batzuk ez, baina oso gutxi dira. Eskerrik asko gure alderak erantzuteagatik.